Madrilen Rajoy eta Pedro Sánchez Moncloan gotortzekotan, Generalitatean bestalde Puigdemont bilduta erreferendumari itzordua noiz jarriko ote. Bitarte horretan, txistuak jaso ditu beste behin ere, estatuburu espainiarrak non eta zirko erromatarrean. Bartzelona eta Alabesen arteko kopa finalean gertatu da hori, tira, polemikarik ez da falta izan, eta Iturgaitzek Kolombiatik ere bere ekarpena egin nahi izan du, sensibilitate ezberdina dugunok Espainian tokia izan dezagun modu xelebre xamarrean egin baldin badu ere. Tira, gaur maiatzak 29, 1917an gaurko egunez hain zuzen ere, debekatu zuten militar kolpistek euskaraz hitz egitea. Espainol, habla la lengua del imperio zioten agindu horretan. Hauek eta bestein bat gaurko egunak utzitakoak, asteko eta behin lerroburuak. Altsasuko auzipetuen prozedura etendu entzutegi nazionalak Madrildik eskumen gatazka argitu arte, Espainiako auzitegi gorenak ebatzi beharko du ea auzitegi nazionalari berari edo Nafarroako lurralde auzitegiari dagokion gaia epaitzea. Nafarroan segituz, abiadura handiko trenaren lanei buruz ere tarte hartuko dugu, 2023ko lanak bukatuta izatea adostua baitute Nafarroako eta Espainiako gobernuek. Polemika eragindu erabakiak, gaur mugitu mugimenduko ordezkari Julio Villanuevarekin egoteko tarteare izan dugu. Eta bestalde istripuak izpide, lan istripua tarteko elkartaratzea izan baita gaur, Zapailan gertatutako ezbeharraren ondotik eta bestalde azken ordua da, Zorrotzako bizilagunek manifestazio egiteko asmoa dutela asteburuan izandako ezbehar larriaren ostean. Eta kopa finaleko txistuak aipatu dizkizuegu, tira, Alabesek ez du kopa etxea bueltan ekarri, baina zaletuek txapela irabazi dutela esan genezake, izugarri izan baita aste buruan jasotako babesa, esandakoa Alabes kopari gabe, baina zaletuen babesarekin itzuli baita etxera. Gabon deizuela guztioi, sei hilabete baina gehiago dira Carmen Lamela epailaren aginduz Altsasuko gazteak espetxean dirautela. Tira, azken orduetako albistea da, Madrilgo entzutegi nazionalak momentuz auziarekin ez zuela segiko, Nafarroako lurralde auzitegiak auziaren ardura hartu behar ote duen argitu bitartean, hori auzitegi gorenaren erabakia izango da baina. Espainiako auzitegi gorenak erabaki beharko du norena den eskumena, Nafarroako probintzia auzitegiarena edo auzitegi nazionalarena. Iazko urriaren 15ean Altsasuko taberna batean izandako liskarra terrorismo delitutzat hartu du Espainiako auzitegi nazionalak. Carmen Lamela epaileak dio, Altsasuko auzian auzipetutako gazteek biztanleen edo biztanle batzuen artean terrore egoera bat sortzeko xedea zutela, tartean Guardia Zibilak zeudelako. Auzipetutako gazteen senide, herritar eta erakunde ugarik gehiegizkotzat jo dute erabaki hori eta defentsaren apelazio helegitea onetsita Nafarroako probintzia auzitegiak esan zuen ari dagokiola auzia epaitzea. Auzitegi gorenak eskumena norena den erabaki bitartean tramitazioa eteteko eskatu zuen defentsak. Hasiera batean auzitegi nazionalak eskaera onartu ez bazuen ere prozedura eten egingo duela jakinarazi du gaur. Iazko urriaren 15ean bi guardia zibil eta haien bikotekidei eraso egitea egotzita espetxean jarraitzen dute Adur Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Oian Arantzek. Hori ez gain, Iñaki Abad, Julen Goikoetxea, Jonander Kop, Aratz Urriozola eta Ainara Urkijo dira auzipetuak. Auzitegi konstituzionalak bestalde behin-behinean bertan bera utzi du Gasteizko legebiltzarrak poliziaren biktimak hartatzeko onartutako legea. Espainiako gobernuak jarretako elegitaren ondotik hartutako erabakia izan da, zenbait atalei dagokienean, tira, beraz, momentuz, behin-behinean legea bertan bera utzi du konstituzionalak. Eta Kataluniatik azken ordua bestalde, gaur arratsaldean Generalitatean bilkura izan baita, Puigdemont presidenteak deituta,
erreferendumaren hitzordua jartzeko bilkura izan da, tira, momentuz adostasunik ez, azken orduak dio, mundu guztia entzun eta gero, jakinaraziko dutela erreferendumaren data eta galdera Katalunian, esan da bezala, ala jakinarazi du Kataluniako gobernuak gaur arratsaldeko bilkuraren ostean. Ba, hauteskundeak izpide hartuta egin zuzen ere, Nafarroako herritarrek botoa emateko aukera izango balute, une honetan, zer nolako emaitzak izango lirateken. Tira, aldaketaren aldeko gobernuak badirudi eserlekuak galdu ez, babesa areagotu egingo luke gainera. Nafarroan hauteskundeak gaur eginen balira, aldaketa babesten duten alderdiek eserleku bat gehiago lortuko lukete. Gobernua osatzeko lau alderdiek 26 eserleku eskuratu behar izan zituzten 2015an, baina inkesta honen arabera egoera mantentzeaz gain eserleku bat gehiago eskuratuko lukete. Datuei erreparatu, hauteskundeak egin zirenetik 2 urte pasata, UPNek jarraituko luke izaten alderdirik bozkatuena 14 eserlekurekin, baina oposizioaren darra zerbait ahulduko litzateke, azkeneko hauteskundetan 15 eserleku baitzituen. Telwinek egindako ikerketaren arabera, gobernu berriak ez luke higadurarik izanen eta bere aldetik are babes zabalagoa eskuratuko luke, geroa baik eserleku bat gehiago lortuko bailuke, kasu horretan 9tik 10ra igoko litzateke. Hartara, geroa baik EH Bilduk, Podemos alduk eta Izquierda Ezkerrak 27 eserleku eskuratuko lituzkete osotara. Ikerketa soziopolitikoaren arabera, aldaketaren gobernua sustengatzeko nahikoa beraz. Baina gobernua osatzeko nahikoak izanen balira ere, bertzelako aldagaiak egon daitezke aldaketaren aldeko alderdien artean. Podemos ahaldugun erraterako berriki egindako zuzendaritza aukeraketak, oraindik ez du argitu akordio programatikoa babesteko jarrerarik edukiko duen. Horrez gainera, Laura Pérez orain arteko idazkari nagusiak emaitzen inguruko ikuskaritza eskatu du Eduardo Santosen garaipenaren ondotik eta ez da erabatean jakina nor izanen den Podemosen gidari. Hautagai batekin edo bertzearekin Podemos ahalduguren norabidea aldatu daitekeela adierazi zuen pasaden astean Laura Pérezek berak. Eusko Alkartasun alderdia ere barne hauteskunde prozesuan da. Gaur bertan da albiste Maiorga Ramirezen hautagaitza Garaiko Etxea lehendakari ohiaren babesarekin aurkeztu dutela. Adierazi dute EAK koalizioan joan behar duen arren izaera propioa edukitzearen aldekoak direla. Pello Urizarren proposamenak aldiz koalizioa indartzearen aldeko apustua eginen luke. Edo zein dela ere hautagaia, aldagaia izan daiteke akordio programatikoa babesteko jarreraren arira. Bertzalde alderdi sozialistaren jarrera ere ikusteke dago. Pedro Sánchezen estatu mailako garaipenaren ondotik, PSN-ek UPN-erekin egin ahal izateko akordioak mugatu baititzake. Eusko Jaurlaritzaren osaketaren bideari jarraiki, ezin baztertu daiteke, geroa bairekin ere akordioren bat erdietsi ahal izatea. Telwinek egindako inkestaren arabera gainera Ciudadanosen sarrera ere berritasuna izanen litzateke Nafarroako mapa politikoan eserleku bat eskuratuko luke eta posiblea litzateke akordioetan ere eraginek izatea. Herritarren bozken bidez emaitzak argitze aldera eginen badute ere, kontuan hartzekoak izan daitezke, aste honetan berean politikariei egindako balorazioak. Argitaratutako datuen arabera herritarren eskutik, egungo politikarien artean utzik 2 hautagaiek eskuratuko lukete gainditua. Nafarroako gobernuko egungo presidenteak, Uxue Barkosek, eta EH Bildu koalizioko Iruñako alkateak Joseba Asironek. Datuzen hilabeteak hortaz erabakigarriak izanen dira Nafarroako mapa politikoak orain artekoaren bide beretik jarraituko duen edo erabat aldatuko den ezagutu ahal izateko. Hainbat proiektuk polemikara egiten dute ordea Nafarroan, abiadura handiko trenaren egitasmoa da hori, 2023-ko lanak bukatuta egotea adostu zuten joan den astean, Nafarroako eta Espainiako gobernuak, mugitu mugimenduak kritika egin dio akordio horri, Julio Villanueva, kide edo ordezkariarekin izan da 11 Telebista. Iragan ostegunean bildu zen Madrilen Manu Ayerdi Nafarroako ekonomia lehendakari ordea Iñigo de la Serna Espainiako ministroarekin eta bertan zehaztu zuten besteak beste
2023-ako amaituko dituztela Nafarroako abiadura handiko trenaren lanak. Zehazki, Iruñea batuko dute Euskal Autonomia Erkidegoarekin eta Zaragozarekin. Egun, Castejón eta Villafrancaren arteko trenbidea dago soilik eraikita. Erreakzioak denetarikoak izan dira eta EH Bildu eta Izquierda Ezkerra esaterako desados agertu dira akordioarekin. UPN eta PSNek bestalde txalotu egin dute erabakia. Hainbat talde ekologistek alaber gaitzetsi egin dute AHT-ren obra xautzaileari, haien hitzetan, jarraipena eman nahi izatea. Zentzugabekeriatzat jo dute. Hala uste du behintzat Julio Villanueva ekintzaileak eta Mugitu Mugimenduko kideak. Aurrean edo aurretik jasan izan dugun proiektu berbera delako. Hain zuzen ere, ez da koma bat ere aldatu, UPN PP-ren garaiko proiektu bera da, alegia. Gure irudiko oso suntzitzailea naturarekiko, gero sozialki guztiz inungo errentagarritasun ez ekonomiko ez sozialik duen proiektua delako. Jakin badakigu geroa bai beti naiz eta oso modu izkutuan edo ambiguitatean eroria beti, baino nahiko aldekoa izan dela beti, orduan espero genuen. Gertatzen dena, egoera hau nolabait UPN-etik ere akuilu moduan sartu dute nolabait kuatripartituan barruan horre nolabait pitzadurak sortzeko. Abiadura handiko trenaren lanen atzean dauden azpiko interese zere mintzatu da, eta horrez gain, aipatu du, gobernua sustengatzen duten indarren jarrera kontuan hartu beharrekoa dela, Nafarroan benetako aldaketa bat emanen ote den ikusteko. Interes ekonomiko handia da, hain zuzen ere, gainera Barcenasen paperetan eta ikusi izan da, ez? Ba, zen nolako Espainiako politika nolabait abiadura handiko trenak nolabait markatu duela, ez? Bakarrik abiadura handiko trena, baita autobia, autopisten, aeropuertoen eraikuntzak, osea, berez eraikuntza lobiak markatzen du Espainian egiten den politika, hori argitagarri. Halako modernitatea eta progresoaren ikur gisa mantentzen da HTA, eta horrek bozka desente eman izan dio hainbat alderdi politikori. Interes, batez ere interes ekonomikoak, beraien sakelak betetzeko, eta gero interes politikoa ere badagoela. HTA berez, oso proiektu elitista dela, bakarrik diru gehien duen esparru horrendako egina dagoela, eta ez duela inolaz ere errixearen beharren araberako. Oso tren klasista da. Orain ikusteke dago kuatripartituaren beste hiru indarrek aber zer egin asmoa dute. Momentuz nik uste erantzuna nahiko ona izan dela, pentsatzen dugulako hau izan beharko litzatekeela inflexio puntu bat, ez? Ze, hain zuzen ere, HT ez da alako azpigitura utxal bat edo. Segitzen baldin bada, HT-rekin aurrera, aldaketa ez dagoela bat ere azaltzen du. AHT-ren aurkako mugimendua bizirik dagoela uste du, eta alduen enean jarraituko du horren aurka egiten. Aukera ikusten du lanak eteteko bai Nafarroan, bai Bizkaia, Gipuzkoa eta Gasteizen. Euskal Y-ari dagokionez, biztan da, obrek aurrera egin dutela, eta horrek nolabaiteko etxipen irudi bat edo eman izan dela, osea, esan nahi dut, jendeak ikusten du, guk pensatzen dugu, oraindik garaiz gaudela, Euskal Y-koa ere gelditzeko, ze oraindik dirutzaren erdia oraindik gastatzeke dago, eta hemen Nafarroan alegia, bi urte terdi obra geldituta izan ondoren, egia da izan dela nolabaiteko, lasaitasun tarte bat, ez? Eta berriz berraktibatu beharko dugu hau guztia. Gipuzkoan bestalde, Zubietako errauste plantaren aurkako aldarria eraikuntza lanetara heldu da asteburuan, Gipuzkoa zutik mugimenduaren bidetik.
Zubietan egin asmo duten errauste plantaren eta makrokartzelaren eremura iristea lortu zuten larun batean ehundaka herritarrek. Irudi indartsua lortu zuten, buzo zuriz eta ieordez mozorrotutako jendetza lanak egingo dituzten tokian, protestan, biziaren alde daudela oroitarazteko keinuak egin zituzten. Makina batzuk pintatu zituzten eta proiektuaren arabera aurki porlan izango diren orubeak aziz bete. Kea sorrarazteko suziriak ere piztu zituzten, errauste plantatik irtengo den kea irudikatuz. Ez onartu erraustegia, zioen pankarta bat eta mozalegearen aurka egiteko erabiltzen den ikurra zeraman beste bat ere utzi zituzten. Orume hoien goikaldean jende asko egon zen, obretan sartu zirenei sostengoa ematen, txaloak, oiuak eta irrintziak izan ziren. Hiru zutabetan egin zuten Zubietako plazatik mendialdera martxa, ertzaintzak oztoporik jartzekotan, eremura iristeko saiakera ezberdinak egin nahi baitzituzten, eta ertzainekin tentsio uneren bat edo beste izan bazuten ere, azkenean trabarik gabe iritsi ziren hiru zutabeak. Hori bai, drone bat etenik gabe ibili zen jende grabatzen. Ekintza amaituta eta Zubietako plazara itzulita, asebete agertu ziren deitzaileak, Gipuzkoa Zutik mugimenduko kideak. Bere ahonditasun eta txikitasunean garaipena izan zela adierazi zuen kide batek, eta antzeko ekintza gehiago egon litezkela iragarri. Erraustegiaren kontrako eguna izan zuten Zubietan eta proiektuaren kontrako taldeak biltzen dituen plataformako kideek erraustegirik gabeko sistema eraginkorra izan litekela ohartarazi zuten, eta horretarako birziklatzearen aldeko aldarria zabaldu egin behar dela, adierazi zuten. Marke Lolano ahaldun nagusiak bestalde artikulu bat publikatu zuen atzo, legealdi erdiaren balantzea eginez, eta berretsi zuen hauteskundetan emandako hitza bete egin duela bere gobernuak eta Gipuzkoa martxan jarri dutela. Erreferentzia egin zion besteak beste errauste plantari, eta esan zuen Gipuzkoako hondakinen arazo luzea behin betiko konponbidean jarri dutela. Eta Bilbon asteazkenean manifestaziora dei egin dute Zorrotzako bizilagunek asteburuan izandako ezbehar larriaren ostean, sutean hildako lau lagunak gogoan kalera ateratzeko dei egin dute bizilagunek. Gogoan hartzekoa da sute horretan familia bereko lau kide hil direla eta beste bi larri zaurituta daudela oraindik ere. Bilboko Zorrotz auzoko bizilagunen elkarteak asteazkenean manifestatzera deitu du asteburuan auzoan gertatu zen sutea salatze aldera. Zorrotzako azoka eremutik aterako da manifestazioa 7:30 eta Barinaga kalean amaituko da, su hartu zuen eraikina dagoen lekuan. Auzo elkarteko presidente Luis Muñozek larun batean salatu zuen sutea iragarritako heriotza baten kronika izan zela, eta 40 urte daramatela sutea gertatu zen inguruaren egoera salatzen. Juan Maria Aburto Bilboko alkateak berriz adierazi du bazegoela proiektu bat su hartu zuen etxebizitza eraisteko, eta hipokresi sozial eta politikotzat jo du esatea aurrikustitekela ezbeharren bat gertatzea. Kontutan hartu behar dugu jabe bakoitzak bere etxearen ardura daukala. Hori bebai kontutan hartu behar dugu. Hau ez zan udaletxearen edo udaletxeko eraikin bat. Hau ez da egiten bapatean. Hau ez da ohetik altzatzen naz eta eraikin hau botako dut. Horrezetarako behar dugu epe luzera begiratzen plangintza bat, eta gero zehazki eremu horretan dagoen eraikin batzuekin ekintza etxikintza zuzenak. Aburtok gogora ekarri du 30 urtean dirauen arazo bat dela, eta berak 2 urte baino ez daramatzala alkate bezala. Gogora dezagun, lau lagun hil zirela larun bat goizaldean Bilboko Zorrotz auzoko sute honetan, guztira 20 lagun hartatu zituztela eta 5 lagun erietxean daudela oraindik. Familia bereko laukide hil dira eta larri daude sendi horretako aitonamonak ere, baina azken orduetan hobera egin du hoien osasunak. Emakumeak gorputzaren 60% du erreta eta gizonezkoak berriz 20%. Gainerako zaurituak ez zeuden hain larri eta hobera egiten ari dira. Sutearen nondik norakoak ikertzen ari da orain ertzaintza, hala ere ezin izan du oraindik eraikinean sartu, egoera kaskarrean baitago eta arriskutsua litzateke oso. Lan istripuak ere albiste, joan den astean hildako kamioilaria gogoan elkartaratzein baitute gaur sindikatuek, HDN-erako eskubide aldarrekatu dute, gaur bertan beste istripu bat izan dela jakinarazi dute gainera.
Tafaian gertaturiko lan istripu bat salatzeko elkarretaratzea egin dute ELA, LAB, SK, STEILAS, N, IRU eta CGT sindikatuek. Iragan maiatzaren 22an hiltzen kamioi istripuan Donestebeko 46 urteko bizilagun bat, AP-15ean Tafaiaren altueran, hegoaldeko Norantzkoan. Kamioilariak talka egin zuen bazterbidean matxuratuta geldirik zegoen beste kamioi batekin. Sindikatuek, lehenik eta behin, elkartasuna adierazi diete hildakoen senidei, eta errepidean ibiltzen direnen prekarietatea salatu dute. Lehenik eta behin, gehiengo sindikaletik, doluminak eta gure elkartasuna adierazi nahi diogu lehengo astean, eta Tafaian hiltzen garraiolariaren lagun eta familiari. Askotan, lan istripuan hiltzen diren garraiolarien datuak errepideko istripuen datuen barruan nahasten dira. Eta hori administrazioaren ezkutatzeko nahi baten atzean gordetzen dela ikusten dugu. Gainera, garraioaren sektorea erabat desregulatua dago eta horregatik administrazioa eskatu nahi genieke behingoz hain estrategikoa eta garrantzitsua den sektore bat garrantzia jartzeko, azpimarratzeko, bultzatzeko era batera edo bestera eta horren alde neurriak hartzeko. Ez? Azkenean egunero ikusi ditugu kamioia bizilekutzat duten garraiolariak, etxera bueltatzen ez diren garraiolariak, orduak eta orduak ilaretan galtzen dituzten garraiolariak eta azkenean eskatzen duguna duintasunez lan egitea besterik ez da. Euskal Herriko errepideetan lan istripuan hilden laugarren langilea da. Eta kirol kontuetan atarian esan dizuegu, Alabesek etzuela kopa etxera ekarri, tira, zaletuen babesa ala eta guztiz ere, izugarria izan da. Eta asteburuko finalaren ostean, entrenatzaile aldaketak ditugu albiste, Alabesen bertan, Pellegrinok esan du, talde Gasteiztarraren entrenatzaile izateari utziko diola, Athleticen bestalde, dagoeneko jakina da, Valverdek utzia duela, Bartzelonara bidea hartuko du, Zigandak haren lekukoa, tira, badirudi, itxura guzien arabera behintzat, Gaizka Garitano Athleticen egituraren baitan sartzea. Entrenatzaileen dantza euskal futbolean Alabesekin historia egin ondoren Maurizio Pellegrino Gasteiz utzi eta Argentinara itzuliko dela iragarri du gaur. Arrazoi pertsonalak aipatu ditu erabakiaren oinarri gisa eta talde babazorroa bera ordezkatzeko aukerak aztertzen ari da. Dagoeneko beste teknikari batzuen izenak azaldu dira, horien artean Pellegrino beraren erkideak diren Matias Almeida eta Luis Zubeldia. Athletic agurtu ostean Ernesto Valverde denon ahotan dago, izen ere Gasteiztarra Bartzelonako entrenatzaile kargua hartzeko prest dago. 1988 eta 1990 urteak bitartean talde Kataluniarreko aurrelaria izan zen Valverde, orduan Johan Cruyffen aginduetan. Orain Luis Enriqueren testigo hartuko du exigentzia maila erraldoia duen erronka batetan.
Aspon Balberderen lekukoa zigandak hartu du, eta ultzamakoak 6 urte eman ditu lehoien bigarren taldea zuzentzen eta ondorioz plantillako jokalari gehienen bilakaera oso gertutik ezagutu du. Klubak orain, eskarmentua izateaz gain, Lezamako egitura ezagutzen duen entrenatzaile bat bilatzen ari da Bilbao Athletic entrenatzeko, eta hautatutakoa baliteke Gaizka Garitano izatea, Eibar Valladolid eta Depor zuzendu ostean, Derioztarra etxera itzuliko litzateke. Eta Bilbon bestalde, historikoa atzo Iker Irribarriak eta Oñatz Bengoetxeak aurrez aurre buruz buru jokatutako finala. Gogorra, bezain ederra atzoko finala, tira, txapela irabazi Oñatzek, baina Irribarriak ere izugarrizko erakustaldia eman zuen beste behin ere. Oñatz Bengoetxeak irabazi du buruzburuko finala Leitzarrako 22-18 gainditu zuen Iker Irribarria atzo Bizkaia frontoian jokatutako partidan. Aramakoak favorito kartela zuen bizkarrain eta postuek nabarmen egiten zuten bere alde. Horrekin batera Irribarriaren hasiera indartsuak pronostikoak bete behar zirela pentsatzeko bete eman zien zaletuei, baina Bengoetxeak partida iraultzea lortu zuen. Nafarrak bere bertuterik onenak zabaldu eta Irribarria kateatzea lortu zuen. Hortik aurrera Oñatzek konfidantzan irabazi zuen Aramakoaren ezinegonak gora egiten zuen bitartean. Ondorioz, 9 urteren ostean, Bengoetxeak berriro ere buruzburuko txapela janztea lortu du denboraldi bikaina borobilduz. Eta ozeanoaren beste aldean, Takuma Sato, Indianapolisen garaile oraingo honetan, tira, historio benetan bitxia ekarri dizugu gaurkoan, bi euskaldunek bere jarraitzaile izateari ekin zioten garaikoa, tira, garaipena helduta, eurengana jo nahi izan dugu, urte hauetan zehar, piloto japoniarrarekin sortutako, eraikitako harreman berezi horren berri izateko. Argazki hau 2005an atara genuen, Montbeloko zirkuituan. Momentu horretan, Fernando Alonso mundiala irabazteko aukera asko zituen, eta, bueno, Alonso fenomenoaren hasiera zan. Cesar Larrea eta biok, ez geneukagun Alonso hori adore gehiegi, eta erabaki inun beste piloto bati jarraitzea. Eta piloto hori Takuma Sato japoniarra izan zen. Normalean Takumak karrerak amaitzeko arazo bat izaten zituen, zozeratik Takumaren fanklubak sortu inun, Japoneko banderia erosi eta, bueno, jendia garros amarru jatzen zion. Behin, nahiko mosko dinela, Takumaren hoteletik gertu, bandera gora eta guzti, kotxea gelitu zen gure aurrean. Eta bertatik Takuma duten zen. Gurekin flipatuta, hende baldeko bi soro, Japonia bati animatzen, bueno, opariak egin zion, eskerrak eman zion, eta, bueno, horrela gelditu zen asuntua. Urrengo gurean, padoken jende guztia zegoen Alonsoren txokoan, baina Alonso esan agertzen eta esan agertu. Eta hiru argazkilari japoniarrak eta bi mendebaldeko soro, ba, Takumaren txokoan. Eta noski Takuma berriro guri agurtea etorri zen, jende guztia gurekin flipatzen, eta bueno, horrela hasi zen berarekin erlazio, ba, berezi samarra. Geroago, Cesarrek egon zen Londresen berarekin kartin batean, eta imeiez, bueno, itzen inun askotan. Inor ez zuen beraren lan sinisten piloto bezala, eta? Baina, bueno, Cesar eta ari bai. Eta atzo Indianapoliseko 5000 irabazi zuen. Beraz, zorionak Takuma. Eta kirol kontuak alde batera utzita, mungiara goaz, ibilaldia ospatu baitute, tira, egunero Alkarregaz lelopean izan da eta arrakastatxo izan da benetan. Emeretzi urteren ostean, ibilaldia mungiara itzuli zen atzo. Larramendi ikastola arduratu da aurten Bizkaiko ikastolen aldeko jaia antolatzeaz. Eta egunero Alkarregaz lelopean, jendetza aurreratu zen mungialdera. Hasiera ekitaldian, eskerrak eman zizkieten,
urte osoan zehar lanean aritu diren voluntarioei. Antolakuntzak balio izan digu gure indarguneak eta ahuleziak ezagutzeko. Eta prozesu horretan, komunitatea indartu da. Larramendi ikastolaren 50. urteurrenaren arira, gainera, lehen promozioko ikaslea komendu zituzten. Ibilaldia da gaur Mungian, festa eguna da, baina aldarrikapen eguna ere bada. Bai, bai, egia da, ikastolen eredua aldarrikatzeko egun aproposa, eta berean gaur egun gure Euskal Herrian dagoen egoeratan, bai, Euskal Herrirako hezkuntza sistema propio bat aldarrikatzeko egun aproposa, ez da? Gauza biak uztartu behar dira eta horrela egiten dugu ikastolok. Leloa aipatu zu, egunero alkarregaz da urtengo leloa, ze iruditzen zaizu? Oso ondo, azken finean gauden momentuan behar dugu denuen lana eta denuen koordinazioa eta elkar lana behar dugu. Azkenean, komentatu da bitza, hezkuntza sistemaren eraldatzaile bat nahi badugu eta eraldatu nahi badugu gure hezkuntza sistema denuen laguntza behar dugulako. Goizeko 10 dira, baina hemen zabizia ia pegatina banatzen, zelan doa goizu? Oso ondo doa eta ganera oraintxe hasi da jende mordoa etorten, oso ondo. Gure mundua nahi dutene modura inertziaren jokua, hau da zure mundua jala bideratua, taideriak arrastaka. Hau da gure mundua nahi dutene modura ikuspegi lan brotxua, hau da... Hameiketakoa jaten, ez da? Bai. Nondik etorri zari zuek? Bermio. Ah, Bermiotik. Euskal Herriko herri politena. Urtero etorten zari olako ibilaldietara eta? Bai, izi urtero. Nondik zatozea zuek? Basauritik. Basauritik, eta zein da gorko plan? Ondo pasatu. Nora jongo zari, ez egunetara? Hirugarrenera. Kontzertuak ikusten igual? Bai. Zuek nondik zatozte? Bilbotik gatoz. Bilbotik zatozte. Bilbotik. Indautxutik. Eta zein da gaurko plana, ze? Eta ez ikustera gatoz, ondo pasatzea. Ondo pasatzea, izierren semeak ere ikustera, eta ondo pasatzea lagunekin. Egunera, nahiera! Udako ikastaroen berri eman dizuegu egunotan, tira, orain honetan, Nafarroako Unibertsitate Publikoak antolatutakoen berri kareko dizugu. Inoizko ambizio handieneko ikastaro eskaintza izanen da aurten Nafarroako Unibertsitateetako udako kurtsoetan. Hala adierazi du Maria Solana Hezkuntza Sailburuak, zehazki lau jakintza alorretako 32 ikastaro izanen dira, alegia Osasun Zientzien Eskola, Zientzia Esperimentalena, Gizarte eta Zuzenbide Zientziena eta Hezkuntza eta Giza Zientziena. Nafarroako Unibertsitate Publikoak, Tutera eta Iruñeko UNEDek eta Nafarroako Unibertsitateak antolatu dituzte elkarlanean. Hezkuntza Departamentuaren 100.000 euroko finantzazioa jaso dute, Hezkuntza Departamentuko ildo nagusietako bat dela nabarmendu du Solanak. Unibertsitate edakuntzako jarduerak sustatzea Hezkuntza Departamentuko ildo estrategikoetako bat da. Iaz bezala urtengo edizioan ere, udako ikastaroak helburu honi ahalik eta ongien egokitzea bilatu dugu. Hau da, unibertsitatearen ezagutza eta ikerketa gizarteratzea lehenetsi egin dugu. Unibertsitateak gizartean duen garrantziaz ere mintzatu da Maider Beloki Iruñeko zinegotzia. Unibertsitateak heldu egiten die gizartearen eskakizunei eta hartaz irakaskuntza zein ikerkuntza zereginak horra bideratzen ditu. Bestetik, gizartea zientziaren dibulgatzaile zereginetan aritzen da,
tresna, ezagutza, ideiak eta hitz batean garapen aukerak eskainiz. Ikastaroak adituek edota talde espezializatuek eskainiko dituzte. Euskarazko eskaintza egonen da, baina urria da oraindik. Izen emateari dagokionez, web orrialdearen bidez egin aldaia da. Eta segidan, Balentziaga museora goaz, Balentziaga beraren atelierraren mendeurrena bete dela eta erakusketa zabala aurkeztu baitute, eta gonbidatuak ere goi mailakoak izan dira. Inoiz baino dotoreago jantzi dute gaurkoan Cristobal Balentziaga Museoa. Diseinatzaile getariarrak lehen atelierra ireki zuenetik 100 urte bete diren honetan, Rachel Lambert Mellon bilduma aurkeztu dute. Filantropo, arte bildumagile eta lorategien diseinatzailea izan zen Mellon, eta Balentziaga etxeak izan zuen bezero garrantzitsuena. Baina bezeroa baino gehiago ere izan zen Mellon Balentziagarentzat. Lagun, konplize, miresle eta kolekzionista fina izan zuen, eta berak ondarean utzitakoak dira orain museoan denon eskura jarri dituzten jantziak. 87 jantzi erakutsiko dira eta jatorrizko dokumentuekin, gutunekin eta faktura eta argazkiekin osatu dituzte. Hoiei esker, Rachel Mellonen eta haren ingurukoen eta garaiaren kontakizuna ere bada erakusketa. Anekdota bezala, Jackie Kennedyren erreferente izan zen Mellon jazkerari dagokionez. Hubert de Givenchy erakusketaren komisarioak azaldu duenez, artistaren eta Mellonen arteko erlazio berezi hori islatzen dute ikusgai dauden piezek. Givenchyk berak, Cristobal Balentziagak, Coco Chanelek eta Rachel Mellonek oso harreman estua izan baitzuten. Esan bezala, inoiz baino dotoreago jantzi da gaurkoan Cristobal Balentziaga Museoa eta Donostiako Orfeoiak berak egin die harrera bertaratutakoei. Urtarrilaren 25 arte izango dugu ikusgai Getarian. Erakusketa ez, baina erakustaldia izugarria eskaini digute. Segidan ikusiko duzuen terapia honetan parte hartzen duten zakurrek, izan ere, harretarako zailtasunak dituzten aurrekin irakurtzaletasuna sustatu, tira, irakurtzeko laguntza ere bilakatu baitira terapia honetan parte hartzen duten zakurrak. Izugarri honetan ikusteko gara izan duguna. Albaitaria dugu gaurko protagonistetako bat. Besteak, lasteriak ingo duzu zeintzuk diren. Nekanik Barretzek proiektu berritzaile bat dauka eskuartean. Izan ere, irakurtzaletasuna sustatzeko asmoz, txakurrak erabiltzen ditu motivazio gisa. Goazen ikustera zertan datzan bere proiektua. Historian zehar gizakiok beti izan ditugu animaliak gure lagun, gizarte istari biltzaileak kasu. Zenbait ikerketen arabera, gizakion arazo sozialak, kognitiboak eta fisikoak konpontzeko onuragarriak dira animaliak. Egun, hainbat ikerketa egin ostean, animaliak sozializazio prozesuetan funtsezko agenteak direla ondorioztatu da. Euren erabilera handitu bada ere, oraindik ez dira hizkoak terapietan. Baina kasu guztien antzera, salbuespenak ere badira. Horregatik gaurkoan, Nekanerekin lotu gara errealitate hori ezagutzeko. Eta oraingoan galdera erraz batekin hasiko gara. Nondik dator txakurrak maitatzearena? Ba, txikitatik. Bueno, kurioso da zen, ta txikitan txakurren beldur nintzen. Ta nere gurasoak erabaki zuten ba, txakur bat etxea ekartzea. Eta, bueno, ordudanik beti izan ditugu txakurrak, beldurra guztiz jo nintzen, eta, bueno, pixkanaka, ba, txakurren ganako maitasun hori garatzen juntzen, eta, bueno, albaitare egin eban, txakurre esiketa, eta azkenean, ba, masterra. Eta oain, ba, txakurrekin egunero. Irakurtzaletasuna sustatzeko proiektu honen ideia berez Bartzelonan hasi zen. Bartzelonan aste azkenero San Joan de Ospitalean egiten genuen ba irakurketa saio bat hango umeekin. Ta gero ona etortzean hasi ginen hainbat ikastetzetan eta Purina eta Zetakekin ba ikastoletan ikasketak sustatzeko eta txakurren bidezko ba ekintza batzuk, ezta? Ta pentsatu neban ideia polita izango leikela irakurketa sustatzea txakurren bidez eta ganera euskeraz egitea. Eta oaintze hartan ba, Muskizeko liburutegian gauz, jabetero eta saioak egiten, eta oso pozik, oso esperientzia polita izaten da. Saio guztiak dira ordu betekoak. Normalean egiten genuna ba, sarrera txiki bat egin, txakurra agurtu, ume guztiak bere burua aurkeztu, ezta? Eta egun horretako ba, liburua aurkeztu egiten da. Banan-banan joten dira umeak txakurrai ipuina irakurtzen,
Eta gero horren ostean ba ordu erdiko ba irakurketa baten ostean edo egiten duguna da ba ekintza batein. Liburu horretan ba ikasitako edo irakurritakoari buruzkoa eta txakurrekin aplikatzen dugu, ezta? Saioaren arabera txakurrak hautatzen ditugu. Normalean ba saio bat baldin bada ba irakurketa sustatzeko eta normalean saiatzen gea ba kala erabiltzen, eta oso txakur divertigarria da, txakur gazteagoa da. Orduan asko mugitzen da, umeekin jolasten du. Ta ez da hain saio serioa izaten. Pertsona ba igual konfidantza behar duten pertsonekin eta erabiltzen du txiki, ba oso txakur lasaia delako, oso txakur konfiantzasko txakurra izaten da, ez da? Orduan, erlajatu behar dien pertsonekin lan egiteko txakurra proposa da. Berez, txakurrak ez gaitu epaitzen. Berdintza jo ba, argiak, altuak, bajuak, gure zapatillak markadunak baldin maia, ez, berdintzaie. Beti gure ondoan egongo dira. Nire txakurrak berez oso maitagarriak dira eta beti pertsona baten kontaktua bilatzen dute. Hori pertsonarengan izugarrizko konfiantza ematen du, izugarrizko empatia garatzen da, hainbat eta hainbat balore lantzeko ba balio dute beti. Era oso era naturalean ganera. Txakurrak pertsonen bizikalitatea hobetzen dute. Eta bukatze aldera, musikari egingo diogu tarte, izan ere 2017ko Sanferminak gertu ditugun honetan, udalak honezkero, programazio ofizialdean, arituko diren musika taldeen zerrendaren berri eman baitu. Eta horien artean, besteak beste, tira Gypsy Kings, El Columpio Asesino, Gozategi, edota Eskata Lights berak izango ditugula, hori bera, gaur jakinarazi digutena. Bost estenatoki, 9 egun eta 80 kontzertu baino gehiago adin eta gustu guztientzako musika egitaraua aurkeztu du gaur Iruñeko udalak aurtengo Sanferminetarako. Kontzertu nagusiak Foruen plazan izango dira Sanferminetako lehenengo 4 egunetan. Bertan, Tremenda Jauria taldea eta Amparo Sánchezek gidatutako Amparanoiak kontzertua eskainiko dute 6an. Bigarren egunean Gypsy Kings sariko dira, baita Iruñeko Tipitako taldea ere. 8an Lágrimas de Sangre rap taldea eta Bendetan Nafarren txanda izanen da. 8an El Columpio Asesino eta Zea Maizen musikak hartuko du holtza. Konpainia plazan urtero bezala Jazz Fermin jaialdia eginen da. Tartean Iruñeko Gorka Pastorrek gidatutako New Contours proiektua eta Baiona eta Iruña lotuko dituen Michel Portar eta Jose Txogoiari beren kontzertuak izanen dira. Jazz Ferminez gain dena den izanen da bestelakorik. Bueno, apostu bat da, iaz esan genuen jarretu bat genuela munduko musikekin programazioa egiten, eta beste alde batetik Jazz Ferminaren 20. urteurrena da. Orduan hor nasketa, musika nasketa bat egin dugu. Senegal, Mali, Chile, Argentina eta Jamaikako musika izanen dira, baina baita Euskal Herrikoak ere. Musika mundialaset ikuskizuna eskainiko du esaterako Donostiako Javi Perezek, edo kumbia saioa izanen da ere DJ Budinek eskainita. Ere bai aipatzeko ze ilusio, bueno, espeziala egiten dit, grau handia jo, Senegal darra hori eginean bizitena, bueno, pop egiten du, eta bolo, abesten du, orduan, bueno, pues, kompletatzen du nahiko ondo daukagun programazioa uztailaren 6an. Gaztelu plazan bi kontzertu berezi izanen dira. Gozategi taldeak 25 urte bete dituela ospatzeko izanen da lehena uztailaren 6an. Urrengo egunean Serafin Zubiri eta Esentzia taldearen txanda izanen da. Gurutze plazako egitaraua berriz adinekoei zuzenduko zaie eta uztailaren 11an Tamarak eskainiko duen kontzertua azpimarratu du udalak. Sarasate pasalekoan aldiz goizean jotak izanen dira eta arratsaldean bertsoak, dantza eta euskal musika. Lehen aldiz udalak berak kontratatu ditu talde gehienak egitaraua osatzeko irizpidei jakin batzuk jarraitu dituzte Sanferminen mailan. Hasi ginen programazio izpideekin, bata artista, tokiko artistei
lekua eta bizibilitate hori ematea, bestalde batetik emakumeen presentzia bermatzea, eta ere bai euskararen presentzia ere bai bermatzea. Bost eszenatokiak kontuan izanda, 226.000 € inbertitu ditu aurten udalak musika egitaraua osatzeko. Uztailaren 6aren zain egon gabe baina, Iruñean asteburu mugitua izan dute, alde zaharraren egun alde batetik, Ciudadelan, Iruñarrok musika jaialdia bestetik. Riot Propaganda, Narko, Gatillazo, La Raíz, Zo eta Sociedad Alkoholika musika taldeek jo zuten besteak beste, iraganden asteburuan maiatzaren 26 eta 27an Iruñarrok jaialdian. Ciudadelan egin zuten festivala eta milaka pertsona hurbildu ziren biegunez, eguraldionak lagunduta, kontzertuez gozatzera. Hiru Fest produkzioak antolaturiko jaialdia izan da eta babesle izan dute besteak beste Iruñeko udala. Una chaqueta, una maga, un puñal y una corbata que insulta. ¡Tintar! ¡Me juro para ti! ¡Qué mal está el papi! Tira eta hause gaurkoz bildu dizueguna, badakizue, egunero izango gaituzuela, gurean gaurren, bimitartean, nahi eran, amaika.eusen. Gabon pasara.